Kaixo, gu Altzare Gaztuako ikaslea eta pneumatika bidezko proiektu bat dugu. Kasu honetan zubi bat dela, zubi altxabeker. Zubi hau Paskalen printzipioa oinarritzen da. Likido baten ozen puntutan eginiko presioa noranzko guztietan transmititzen da intentsitate berdinekin. Bueno, kasu honetan gas bat da, eta jeringila batetikan indarra egiten dugunean zapalduta, jeringila horko airea espanditu egiten da, eta orduan takan modu bakarra juteko da oditikan. Eta oditikan juten da beste jeringilera eta jeringila altzaten du. Eta honek zubila.